Nik euskararekin gehien gozatzen dudan momentua esango nuke dela egunerokotasunean semeekin mailaren inguruan, bai afaldo orduan edo bai bazkal orduan biltzen garenean eguneko errepaso hori egiten dugunean, ez? Eta hitz egiten dugunean, egunean zer gertatu zaigun edo gure kezkak edo gure pozak edo gure halakoak zeintzuk diren errepasatzen ditugunean eta horren inguruan hitz egiten dugunean, ez? Gure artean, gure egoera eguneratzeaz aparte, gure hizkuntza ere aberasten dugu, ez? Bata bestetik ikasten du eta beraiek agian zerbait gaizki esaten dute eta nik zuzendu edo beraiek niri zuzendu eta horrelakotan. Euskararekin ondoen pasatzen dudan esparrua, agian pixkat klitxe da, baina eske egia da. Da, hizkuntza berarekin. Ni oso fana naiz, hitz jokoena, txiste txarrena eta umore beltzarena. Orduan pentsa. Eta gainera iruditzen zait, euskarak berak baduela horrelako gaitasun bat hitzak asmatzeko edo hitz jokoak egiteko. Eta oso ondo pasatzen dut, benetan asko gustatzen zait tontoaren egiten, bai lanean, lagunekin. Uste dudalako euskarak baduela berezkotasun hori, ez, hitzak sortzeko eta txisteak egiteko. Eta euskararekin gehien dibertitzen nauen alderdia hori da, euskara bera. Ni euskara asko gustatzen dut batez ere eguraldi iragarpenean, gezean pentsatu behar dugu, ez, gure lurraldean anistasun handia daukagula, meteorologiaren inguruan, baita klima anistasun handia, eta klima eta meteorologiari loturiko kontzeptu euskaldun asko ez nituen ezagutzen eta hauek ikasten asko disfrutatzen dut egia esan. Euskal edukia Twitch plataforman erabiltzea oso ideia hona iruditzen zait, eta egia esan agian, ez bakarrik Twitchen, orokorrean interneten ikustu dut agian divulgazio zientifikoa euskaraz ez dagoela oraindik oso zabaldua, beraz, gustatuko litzaiake ez soilik meteorologiaren inguruko divulgazioa, baizik eta zientzia orokorrean divulgatzeko kanal bat edukitzea Twitchen, hori oso ideia ona izango litzateke. Twitch ez dut ezagutzen, agian nire adinagatik edo ez dakit hortan pixkatatzera gelditu naiz eta horretan ere eguneratu beharko dut. Baina, ezagutzen dudan gutxiagatik esango nuke nik gustora ikusiko nituzkela nire ogibidearekin erlazionatutako edukiak, ez? Bastakit, zuzendarin bat, pelikula bat nola egintzen aipatzea edo esplikatzea edo saltzea, edo pelikula baten zati bat ikusita zuzendari hark esatea horrelako sekuentzia honetan fijatu hau nola egintzen edo ez dakit, aktore batek hitz egitea bere esperientziari buruz edo horrelako zerbait ikusten. Zeri buruzko Twitchak ikusiko nituzken euskaraz. Ez dakit, irudikatzen hasita horrelako salseok edadak, ez? Konfinamenduan gaudenez edo alarma egoeran edo arau arraro hauek ditugunez, gustora ikusiko nuke eta parte hartuko nuke horrelako kedadetan, ez? Telekaina edo horrelako solasaldietan, bilera bat ireki eta jendearekin hain justu hitzarekin jolasean aritzeko eta txisteak egiten egoteko esparru informal bat. Gamerra naiz, baina gustora ikusiko nituzke gamerrak euskaraz, hori izan behar da izugarria egia esan. Eta gero ere interesgarria izango litzateke horrelako guk lan egiten dugunean etxean, bulego lan egiten dugunean, sorkuntzak etxean, fase batzuetan etxean egiten ditugunean eta agian legoke horrelako langela bat egitea, liburutegi online bat, eta tarte batzuk agian beste sortzaile batzuen iritziak entzuteko edo zure lana kontrastatu ahal izateko esparru bat Twitchen edukitzea ere nahiko guai ahal litzateke.